zen aberaztasun iturri bat, baita. Bertatik ataratzen zen, adeia, etxeak egiteko, bertako ura erabiltzen zen, ureztatzeko baratzak, errekia garrantzitsua zen. Eta geiztia samurra zen, jaharra eguelako, eta gaur egun errekara geiztia da drama bat. Zentan jarrita vertikala dira, 4 metro, 5 metro, orduan bizikara errekari bizkarra emun da. Eta bizkarra emundotza hainbat hamarkadatan, eta gainera inogu tapatu. Tapatu dugu erreka, eta tapatu dugu ekosistema batzuk. Bertan bizitza bat dau. Eta orduan hori dana galdu dugu. Orduan, hausnarketarako irtera bat izango da, ikusteko zer galtzen gabitzen, eta etorkizunean ia berriro bizkaratzen ditugun erreka horrek. Azken finean, milioika urte egon dira biztan, eta tapatuta doiaz 50 urte. Ikusten uztene orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikustene. Uste dut, egongo dela belaunaldiren bat, eta baten batzuk berriro erreka horrik biztan ikusiko doi. Hainbat herritan errekak lurperatu indizean, eta gaur egun tendentzia da errekak berriro ateratzea. Adibide gertuko nahi igual Antzula daku. Antzulan be, plazatik errekia oian, tapatu izan, eta duela bilegealdi berriro biztaraketako saio bat izan, eta tramo bat biztaratuta dago bentzen. Horrek emutu dutza, beste bizitasun bat herrixari. Maite ditut maite. Errekaren gainean jogu, fabrikak, etxiak, lorategiak, karreterak, hori dana egun batetik bestera ezin jakendu. Baina, bilalde horretan ikusiko dugu nola dauen ina hori eta zer gabiltzen galtzen. Orduan, aztertuko dugu Arranoaitz erreka, Bilbao erreka, Olaran erreka. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uztene orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikusten.